Esana dago gau batez, euria ari zuela. Euriak bambuzko oihan batean gogotsu eta errukirik gabe botatzen zuen. Eta baita, bambuz egindako etxe baten teilatuan jotzen zuen ere. Txikitxoa eta xaharra, etxetxoa apala ezain xamurra zen. Etan aurpegi mehetua, ihartua eta zimurtuta zuen aitona bat bizi zen. Eta nor ere? Amonatxoa, nor izango zen bestela. Amonatxoaren pergaminozko larru beltzarana ezurrei itxasita zegoen. Biak alabiak zaharrak eta elkarrekin bizi ziren bambuzko etxe hartan. Eta zer egiten ari zen aitonatxoa momentu hartan? Aitona, irori deitzen den supazterrean eserita zegoen gauero bezala. Izan ere honela deitzen baitzaio supazterrari japonieraz. Eta ez da zuek ezagutzen duzuen horietakoak bezala, paretari atxikita egongelaren pareta batean, ez? Iroria egongelaren erdian dago, jantoki egongelaren erdian, eta lurrean dago. Eta orduan, aitona iroriaren ondoan zegoen. Behatuz, errautxartean itzali gabe zegoen txingar baten su ñar eta dardartia. Baina jada, berandu zen. Eskukada bat errautxartu zuen eta bota zuen irorira. Eta noski, itzali egin zen. Hortik hiltzera zijoan sume eta dardartiak gora egin zuen eta gora eta gora eta gora. Etxe zahar horren sabaiko abe umel eta ustelduetan desagertzeraino. Baina hori aitonak ezin izan zuen ikusi. Zergatik? Dena ilunpean zegoelako. Hain zegoen ilun, ezen bere eskuak ere ezin ikus baitzitzakeen. Eta amonatxoa? Zertan ari zen amonatxoa, orduan? Ondoko gelan zegoen tatamizko zoruaren gainean. Ongi baino beto estalita etxean zegoen futoi bakarraren azpian. Horrela esaten zaio oheari japonieraz. Gutxi falta zitzaion lo geratzeko, baina ez zuen nahi. Begiak ez isteko ahalegina egiten zuen amonatxoak. Izan ere, gauero bezala aitonari itxaroen nahi zion. Berak ematen baitzion besarkada bat eta ondo lo eiteko bat. Gauero bezala elkarri besarkatuta, atsegin handiz lo geratzeko zain zegoen. Baina gau hartan hori ez zen gertatu. Izan ere, aitona egongelan nagusi zen iluntasun gordinaren erdian geratu zen, iroriaren parean. Baina irorian jada ez zegoen surik, ez da berorik ere, dena ilun zegoen. Aitona hor geratu zen uzkurtuta, pentsakor, gogoetatxu. 5 minutu baino gehiago geratu zen isiltasun ilunaren erdian. Isiltasuna hautsi zuen arte, eta zer esan zuen? Galdera bat egin zuen, eta nori? Etxe hartan zegoen pertsona bakarrari, alegia amonatxoari. Kopeta zuen baino zimurtuago jarri zuen, eta horrela uzkurtuta bezala galdera hau egin zion amonatxoari. Amonatxo, galderatxo bat egin nahi dizut.
Zera, esango didazu mesedez zer den mundu honetan beldur gehien ematen dizun gauza? Ui, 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 ui. Galdera hori ezitzaion bat ere gustatu amonatxoari, inolaz ere. Ai, baina mesedez nola egiten didazu galdera hori? Lotara noanean, badakizun beldur handi ematen diala. Ai! Ez, sentitzen dut, esan zion. Aitonatxoak. Ez, mesedez, ez, badakit sentitzen dut. Ez dizut beldur, eman nahi baina hemen barruan jakin mina. Daukat, mesedez, erantzungo didazu. Zerk ematen dizu beldur gehien mundu honetan? Isiltasuna nagusi zen etxean, eta amonatxoa dar batean zegoen futoian sartuta. Ba, beldur pila bat ematen didan gauza. Zerra, esaidazu, mesedez, esaidazu. Ba, zuk badakizu zer den, zera da, ai!